aste artean hasiko dira berriz ere lansaioekin zubietan, eta ja, aste buruari begira, aste normal bat bezala, ligari hasiera mateko, badaki joanan, denen kontra jokatu behar dela, baina lehenengo jardunaldia, lehenengo partida jokatzeko, ez dakit, ari erudik onena ote den Barcelona, eh? Olako pasatu behar bali madera, obeda lehenengo pasatzea, ez? Lehen bai lehen. Lehen bai, hori askotak gertatu da, ez? Etxatu gaur edo lake hasi zenean, zen monumantzian galduzen uste bigarrenko partida zela etxean, gero Herkules egin baita ere. Berdin txe dintzuen, edo galdu dintzuen. Herkules egutxe eta bila bazitzen kam nun. Esan behit, pentsatu beraiek ere prestatzeko garaian eta ba, selekzioak jokatu behar baita ere eta ikusten dut aurre denboraldia ere baita ere atipiko izan da beraien zako ba, jokalari asko falta izan delako ba, eta ondikan ba, gobe batzu dati gansatu behar gano falta zeiola ba, belari eta bar ba, falta zeizkiola ondikan egunan entrenatzea eta orduak batez ere ba, pentsatu Barzako jokalari batzu zeman falta saien ez da, ikusten hori dena aprobetsatu beharra dagoela saia izango dela bai baina nik nahiago et Barça hori pasatzea, amendikan hiru hilabetea pasatzea baino. Bai, eta zuk esan duzuna, datorren astean Espainiako selekzioak, Erne Orain Esienaren lehen eraso ari gara ikuste, maloi atzera, erdirak eta Realak maloi ateratzea lortu du eta kontraso antolatu nahi du orain Montainaren taldeak esan behar nuen. Puerto Ricoren aurka jokatuko duela, han, Espainiako selekzioak, datorren asteazkenean partida, beraz, hor ezingo dute, azken astean behintzat entrenamendu gutxi egingo dituzte jokalariek eta Barçaren aldetik 6 eraman ditu, 6 sartu ditu deialdian Vicente del Bosque hori gehi bidaia, denakoa, buelta dena kontuan hartu behar da, ez? Eta askotan Xabi ez du eraman, atxeen eraman nahi izan dio, Xabiri ja, logikoa, poliki atxeen gehiago Maxi du pila bat, adinen aurrea Logikoa da atxeen amatea, eta zarratuko dira bat ematzuk, eh? Bai, izango dute. Bai, bitikoa. Jose Angel baloiarekin eta horrek usi dugu aurreko irudian, Rosek ezkerraldean jarraitzen duela joanan. Bai, hor jarraitzen du. Egia, eskubi aldetik. Bai, eskubian kokatuta, haber benetan hori pentsatzen duen edo ba, jokoa nola ez dan gelditzen da jarraitzen duen, no, horrela jokatzen da, baina dirutze zeite. Bat alde batean horrestean ez da lasko aldatuko. Joko aldatuko da batez ere biena egaletik sartu beharan barrura ingo dutelako asko, ez? Txori gaztu ezkerra izan da ba, erdirak eta baino ia jaurtiketak bila ibiliko da eta Javi Rosek berdina. Eta partidaren kontrola momentuz argi eta garbi Realak du, baina argi dago baloi atzetik ateratzen duenean Realak Siena katzera egiten duela, baloi hautzi egiten diola oso momentu, zainutu hauetan oso italianoa. Bai, oso. Siena. Horre demora aldean dara mate, bizkabat partida jokatu dituzte eta emaitzak ikusi eta bintzat oso aurre demora aldi hona ari da egiten, Siena. Eta bintzat alde horretatik egin hor garbi dagoela asko landuta dagoela. Haue berandoago azten dira usten dut? Aztebete berandoago. Aztebete berandoago. Hau eta bostean hasiko da. Kaltzioa.